Toki magikoak bisitatu ditut, eta bidean pertsona zoragarriak ezagutu. Nire burua ezagutarazi dut, eta haiengandik ikasi. Istorio luze bat bide lagundu dala ahaztu gabe. Ondare paregabea. Zure lurra baloratzea, oinpean duzuna errespetatzea. Aldizka, zenbat balio duzun erakustea eta daukazuna babestea. Momentu onak gozatzea. Zerbaiten parte zarela eta denak zentzua duela sentitzea. Batzen gaituena partekatzea. Ez ahaztu zure sustraiak, bide egokia hartzen lagunduko dizute.